Bueno, Iban, benik eta behin zerko zaude, turra utzi garra izan zen honetak guztariari konta eman eta ja beko zaude. Ondo, egizken, ja, denbora asko pasatu da ordutik eta, bueno, denbora euki dugu ondo rekuperatzeko eta bueno, datozen helburuok ondo prepatzeko. Egun bakarreko etxeko lasterketari garrantzitsuena, ez dakitze helburu eta ze ilusiorekin iristen zaren. Bueno, ilusioa beti gainezka, karrera oso politia da, maitatu eta bueno, ia bete pasatxo eman ditu da korritu gabe eta pixkat ezkakintasun hori daukezu, ez? Lasterketan ze joka bideo, ze maila eman alko den, baina, bueno, egizan azkeneko entrenamentutan gustora aurkitu naiz, eta bueno, egia da baita bueltara begira gaudela, baina, bueno, hemen etxean, daukagun guztia emateko prest. Aldaketa txiki bat izan da, azkeneko kilometroetan, ez dakit pilotegi ezagutu duzun eta zer ikusten. Bai, aurreko joan ginen ikustea, eta, bueno, aldaketa igual batez ere aurreko urtetan bi bira izan zian, aurreko urtean behintzat, eta, bueno, igoera bera ere luzeagoa da, eta bigarren partea nik uste gogorragoa dela, eta egia da, bueno, helmugatik ere gertuago geratzen dela, ez? Eta nik uste horretaz aparte, bueno, erlaitz bera ere helmugatik gertuago gelditzen da, bai jaizkio eta bai erlaitzeko igoerak, eta nik uste bi igoera horik ere zer esan handia emango dutela, ez? Eta zuri aldaketa horrek mesede egiten duzu edo nola ikusten duzu? Bueno, hori indartsuenei egiten die mesede, ikusiko dugu bihar ze puntutan gauden, nik esan bezala gogotsu nator, baina baita ezkakintasun horrekin, ez? Olako lasterketa baten aurrean ze puntutan egon gintezken, orduan, tentuz, baina gogotsu.